Bueno, lehen balantze bat egitearren, erronda oso mankorra izan da, dakizuenez batu gara sindikatuekin, batu gara patronalekin, batu gara baita ere hainbat personalidadekin, eta helburua zen jasotzea momentu ekonomiko honen inguruko ikuspegiak, aztertzea egoera ekonomiko hau eta egoera sozial hau elkarrekin, herri honetako edo hiru herrialde hauetako, herri honen zati honetako eragile ekonomiko-sozial batzuekin eta esanguratsuekin, eta uste dugu oso baliogarria izan zaigula gure ikuspegia partekatzeko eta baita ere besteen ikuspegiak jasotzeko. Hasieran esan genuen, emaitza parlamentura eramango genuela, eta gaur iragarri nahi duguna da nola egingo dugun hori. Gaur bertan erregistratu dugu Gasteizko parlamentuan aberastasunaren sorrerari, politika industrialari eta oro har politika ekonomikoari begirako osoko bilkura monografiko bat egiteko proposamena. Uste dugu momentua dela horretarako, momentua proposa dela horretarako, izan ere, denok ikusten dugunez aldaketa aro baten gaude, ordena internazional berri bat ezartzen ari da, oso modu azeleratuan, mundu berri batean gaude, bigarren mundu gerraz geroztiko ordena, nazioarteko ordena hori aldatu da, eta aldatu da segurazki betirako, eta horrek ondorio askotarikoak dauzka baita ere gure herrian eta gure herriaren ekonomian. Hori evidentea da, eta momentu hontan ipagai dago, edo elkarrizketan nabarmenki daude Trumpek esarri dituen mugazergak, ikusteke honen guztiaren ondorioa zeintzuk izango diren zehazki gure industrian, baina nabarmena da, hor badagoela kezkaiturri importante bat, eta horrek sor ditzaken ondorien gainean badagoela arreta foko bat. Baina hortaz gain, Europa bera testuinguru berri honetan nola dagoen ere bada kezkarako motibo. Europan desindustrializazio prozesua gertatzen ari da, Europak zailtasun nabarmenak dauzka, eta transformazio handiak bizi ditu, energetikoa, teknologikoa, sozialare bai, eta testuinguru horretan Europak badauka erronka handi bat, nola irabazi autonomia estrategikoa eta nola kokatu mundu berri honetan. Hori ere, bada momentu honetan eztabaidagai dagoen zerbait. Eta aldaketa honetan, Euskal Herrian bizi dugu ziurgabetasun handi bat, eta hori ere ikusi izan dugu azkenengo asteetan, gertakari desberdinak egon dira, gure ehun industrialean, enpresa itxierak, erteak, bestelako gertaerak. Aurreikuspen ekonomiko batzuk egin ditu gobernuak, kurso hasieran, baina gero joan da ikuspegi horiek ere moldatzen. Ekimen batzuk ere martxan jarri ditu, tartean industrian defensarako taldea, eta baita ere aliantza finantziario bat. Uste dugu merezi duela pausa egin, eta herri eztabaida serio bat egitea hiru herrialde hauetan parlamentuan, hain zuzen ere, industria politikaren inguruan, egoera ekonomikoaren inguruan, eta patxadas eta sakontasunez aztertzea nola kokatu behar den herri hau, testu inguru hontan, testu inguru berri hontan, ziurgabetasun handia daun testu inguru hontan, eta zeintzuk izan behar diren, gure politika industrialaren norabideak, lehentasunak eta ekimen nagusiak. Izan ere uste dugu eztabaida partzial asko daudela agenda politiko eta publikoan ekonomiari eta gure eredu sozial eta ekonomikoarekin lotura daukatenak, tartean lanbiarteko gutxieneko soldata, fiskalitatea bera, transizio energetikoarekin lotutako hainbat ertz, etxe bizitza politika, zeinak geroz eta gehiago daukan lotura zuzen bat, baita ere lan merkatuarekin eta industrian izan beharreko eraldaketekin. Euskara ere aipagai edo eztabaidagai dago, euskara eta enpleguaren arteko eztabaida batzuk ere ikusi ditu azkenengo asteetan. Atzerriko tituluak homologatzeko konpetentzia bertan bera utzi du Auzitegi Gorenak. Finean, eztabaida asko daude mahai gainean, eta uste dugu momentua dela pausa hartu eta ikuspegi global bat irabazteko, eztabaida hauek guztia, politika ekonomikoarekin, industria politikarekin, zerikusi daukaten eztabaida guztiak ordenatzeko modu global batean hartu, eta hortik ikusteko
zein izan behar den etorkizuneko politika eta norabidea. Horregatik guztiagatik monografiko bat egiteko proposamena egin dugu, gaur bertan egin dugu erregistroa, eta uste dugu, uda baino lehen, posible izan beharko litzatekeela Gasteizko Parlamentuan halako ariketa bat egitea.